arnasa sakon hartzen dut. Denbora da, nire konpainiako kolorekin jantzi nahi izan dudala. Bueno, denbora baino, bizitza bat. Nago, xokeatzen esan, ez dakit zer esan. Konpainiako arropak nire eskuetan daude. Zapitxuria, kapelua, txangaia, mimoz eta urduritasunez jasten hasten naiz. Emozionatzen nago egia esan. Ispilura begiratu eta ez naiz bakarrik sentitzen. Ni bezalaxe, alardean atera nahi dugun hondarribiko emakumeak datozkit burura. Gureak izan arren, gure etxeko armairuetan egon arren, urteetan ukatuak izan zaizkigun arropak dira. Baina gureak ere badira. Guk ere maite ditugu, eta horiekin irailaren 8az gozatu nahi dugu. Nago superpozik, egia esan. Gustatzen zen. Ez dugu ezer gehiago eskatzen, ez eta gutxiago ere. Alardean, edozein gizonek bezala desfilatu nahi dugu. Trajea egia esan polita da. Txibilituen, doinu eta danborrotxak nire taupadekin nahasten dira. Nire lekuan nago, nire iragana den horretan, baina baita etorkizunean ere. Nirean, zein jaioko diren hondarribiko seme alabenean. Arnas hartzen dut, irribarre egiten dut.